Indarkeria egoera batzuk oharkabean pasatzen dira normalizatuta daudelako edo, beste batzuetan, gizarteak ez dituelako alakotzat hartzen. Horregatik, oso garrantzitsua da adingabeek indarkeria mota guztiak identifikatzea eta horien kontzientzia hartzea. Goiz detektatzeko eta berehala esku hartzeko, hala behar denean. Datuek erakusten dute kirol espazioak ez direla espazio seguruak berez. Hortaz, beharrezkoa da kirol erakundeek arriskuak aztertzea eta prebentzio eta segurtasun neurriak proposatzea. Kirol ingurunea ahalik eta seguruena izan dadin. Baliabide gisa, kiba metodoa erabili dezakegu. Metodo horrek adingabe laguntzailearen figura ezartzen du, indarkeria prebenitu eta detektatzeko, eta hark zuzenean laguntza eman diezaioke babes ordezkariari. Aurreko bideoan ikusi dugun gizan, indarkeria motak zailkatu daitezke ekintza egiten duenaren arabera. Nork bere buruari eragindako indarkeria, testuinguru indarkeria eta pertsonen arteko indarkeria. Horiek, aldi berean, azpikategoriatan zailkatzen dira. Hala nola indarkeria fisikoa, emozionala eta sexuala. Nork bere burua zaindu dezan sustatzea eta tratu onaren gaineko prestakuntza ematea lagungarri izanen da indarkeria egoerak prebenitu eta detektatzeko. Indarkeria egoerak detektatzeko oso garrantzitsua da zaintza zorrotza egitea. Geure buruari galderak egin behar dizkiogu egoera horiek detektatzen laguntzeko eta informazioa egiaztatu. Adibidez, ongi ari dira pasatzen? Ba al dago inor gainerakoekin bat ez datorrenik? Halaber, lagungarria izanen da konfiantzazko ingurune bat sortzea, adingabeek jakin dezaten aukera dutela entrenatzailearekin, babes ordezkariarekin edo beste edozein heldurekin hitz egiteko eta haien babesa izateko. Ezinbestekoa da erakundearen komunikazio kanalek konfidentzialtasuna eta segurtasuna bermatzea edozein salaketa dagoenean. Indarkeria tratatzeko eta haren aurka jarduteko, beharrezkoa da informazioa eta prestakuntza ematea. Jokabide kodeak eta errespetuzko eta tratu honeko jarrerak sustatu behar dira. Ez soilik taldearen barnean, baita talde aurkariekin eta epaileekin ere. Indarkeria egoera baten berri duten guztiek, adingabeak izan edo ez, kirol erakundeari jakinarazteko betebeharra dute. Kirolari adingabeek ez dute azken erantzukizunik prebentzioekintzen. Detekzio goiztiarraren edo esku hartzearen gainean, baina ekintza horietan parte hartu behar dute, eta beren erantzukizunaz jabetu. Gogoan izan kirol ingurunean indarkeria mota guztiak detektatzeko ezinbestekoa dela zaintza zorrotza egitea eta, gainera, komunikazio kanalak sustatzea eta konfidentzialtasun eta konfiantza giroa sortzea kirol erakundean. Gainera, garrantzitsua da adingabeek jakitea ezen erakundeko babes ordezkariari kontatzen ahal dizkiotela bizi izan dituzten edo ezagutu dituzten indarkeria egoerak. Indarkeriaren aurka jarduteko laguntza protokoloaren 7. Horrian, Nafarroako Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuaren protokoloa, informazio gehiago dago arrisku egoerei eta prebentzio ekintzei buruz.